Azkero literatur margo bat ekartzen dugu komertzialtean zaiora. Gure ere honetan margo edo kuadro franko bildu dugula da. Literatur jarraitzaile margo hauek ikusteko parada izaten dute, edo iruditzeko parada dute. Zira da, gaur margo berri bat, ikarri dugu. Lau sasoi, lau itui, alazik dutzen amargoak, agotazurako liburu bat. Egileak berriz, Daniel Albizu. Liburua hartu atzea dugu eskuetan, eta gereziago ikusiko dugu berau. Artean marrazten izan gure zolazkidaren soslaia. Daniel Albizu Lapurdiko Rui Arrian sortu zuen 1926 urtean. Frankoren altzamenduaren urtean, Espainiako Gerra Zibila hasi berrian. Kazetan irakaskuntzan aritzeko ikasketa burutu zituen, eta irakaskuntzan aritu da baiatizi osoa. Zarraldeko ikasten propedagogikoaren partaide izan zen, 30 urte, lehendakaria izan zen elkarteetan, testu ugari itzuli moldatu eta sartu ditu, itzulpena burutu ditu, eta itziliak idatzi ere, Pabloskiren potxoka liburuko testuak, eta zer horten itziliak itzuli ditu, zerrate baterako. Erabilietan ere aritu da, zarraldean, Baionako Gurratian, herritartzen zaioa burutu baitzen, eta Frantziako esterkoa berizantatean kolaboratzeko bai. Literaturaren ere hola iristen da zen gitarraka harta taldean adibidez, poesiaren eremuan, eta politika, dena da politika digitan, baina ez da eragitako barkadean pasa edo berizita benizita estudio aldeko militantea da, abertzalea, elkari taldean inguruan ikusi duguan egenka, eta kartela ezagutu du, jartartuak direnak izan gordeteagatik, eta dena den hori bere bizitaren zorlai edo alderdura da, gukeu lau sasoi lau itun, baiet, argitaraiztearen eskutik plazaratua, liburu horren karitara kontiratu dugu, Daniel Albizu, ongi etorri. Bai, eguta urruñatik eta plazer handiz, hemen kautitu izana, ez zaita beti ere, zaila edo, nirukaitea lapurtar bat, eta baina taldeak, eta horren hori da, horren hori batean, hor da Daniel Albizu, urruña sortua, bidazen nengoa zinezuen da. Gurasoka eta arabako, iragdena sortu zen, erreziketziatzea, eta ama, segurako zaizkinak urzuaran, Horita mazkinean sortua urte historikoa, eta Frankoren altzamendua eta zure goratzen ditu, Ni sortu nintzen baiatzean eta uste bai Franko sartu zen Espainiaretan eta hori nintzen, manekin bidearekin nintzen, eta gurasoak irezian diren ditu urruin aldera edo iparralde aldera edo gerlazinaren demoran, nire aitatu duten horrenarak, nira bederatzen pogoritan da, gerlazen riz, eta alazko jabazten, eta así la senta, pero se pone atrás. Zendia galegia, era marruko aldeko Gero nintzen, eta pasatu zen, direzioak ikeramen ditu, eta horret eta ditzen. Hala, jadanik, turbiatzen, osaba batekin etorri zen, osaba batek lotu zen baseri bat egun eta horret etorri zen. Eta gero, eta eta familia ezagutzen zuen, Baserozako nagusia, anaia, bere arregazien ezkondo zen, politikatua da hori, etorri zenak, hor pensioen, jarrezen eta azezen argin zan, Eta zu berriz,
ikaskuntzarako ikasi zenuen, eta gero bizitza eman duzu ere zentzen, Bai. Bai, ziren, hau taudirik, dago, familia ekartziren, lau hauziren, eta zera biteak eman, baina gero zen egiten, ikasari direz, ikasen pedagogikoan, urteko begiratzera, eta hor euskara ere, eskoletan sartzen aldeko lanetan, biziki, nola zen. Nik betetik, estatu zen euskara, nire amatezen duzten erabiltzen, espainola, jandika, beti gozatu zait euskara. Eta ondero, batzen adizela, zala, ondratien, ikar, horoko horretatik nintzen, eta entzidatzen zuen, euskara erakastea. Egin zuten lege erakastzen behin zontetzen. Orduan, aipatzen aizen lan regionalak egin zela, eta orduan, hasi nintzen, aldezen, euskara erakastzen. Gero irratia eta telebiztaileri ibilizara, eta beti euskara laguntzen, Ekertuan Mitterrand hartu zela presidentea, eta izen zuten erakusi, zera, txikinen zela izkuntza, frantziako izkuntza, eta baginen oksitanerak eta lau izkango, hori egiten dintzen, horreko anantezio txiki batzu, eta eskolimoa, eta hola. Azilotera kartzela pertsona gertautu duzu, eta biziki kezkatu abizile bakilaren alde, eta bizitien alde, ezagin inguruan, eta egiten duzu beti ere? Egiten dut, ustatu zaita elkarri bat eman, elkartasuna egiteko dena, elkarrekin zerbait egiten badugu, bakea lortzeko. Nire helburu. Eta gero ere, taldearen egune ditzera, politik egunetan, euskaritzeko, era eranduan bezala euskal idazle elkartearen urteko izan nagusian antzinen, eta horren izan kontabara elkarreko ezagutzen genuen elkarren ere, baina noiz zukorrikatzera, eran izan eta komartxartean bideratzen izan gara, eta gaur etorri, eta segiten dut horrean fiskal literatura ere. Fiskal, demora gehiago nuela, betetzen baina, jubilatua, baina egiteko, eta orduan ikuspenak egin ditut, eta idazteko denborak eta ni beti idazten dutela, gauza laborak egitzen, eta guztiak hori batzuk idazten dute, denborak eta nien behar ditut gauz laborak eta lehen asuntzen egiten nuela egin alako novela handiagoa, hori zen hau izan ahokte, hasi nintzen, eta izan azten edurriduk iduen mendela, hori zen kantzera, zera hospital eta kaja, baina sobera luzatzen, eta ordan enoez sekulan segitu. Baina hori, lauzatzen gaitu, gauza laborak dira. Gero, segituko ezko gita batean, bidaldi ekarri ditugu lau urtaroak eta gure karteko solasaldiak girotzeko. Zira, liburuan dugu errandezela eta lau sasoi lau ikui, novela bat egin nola egiten menturatu zinen ere batez, eta, ura ezin osatu, baina lau sasoi lau ikui bai, zer da justu, liburu hau. Hori, lauzatzen hori, lotuak dira bezala, eta nire beti guztat batek ibiltzeak, eta maiz bakarrik, horretan egin, eta batzek abian edutzen, eta horan naturan izan sartzen, eta osokri, zentu guztiak, eta orduan, ona egiten zelaik, ekortzen zaitzen, nako, bat
eta maketaratu, eta gero, nahi gustatzen zaitu, horteko mundurta sartzea, nahi gustatzen zaitu, ahazteko eta hola, maketa, eta nire baratu sekretu bat. Ikusiko ditugu gauzazu horiek, eta zer nahi izan dut, agertuko dugu liburua maiatzen eskutik atera dela, hor agertzen da, azala naturan, zuri beltzean. Hori, agazki bari planatu bat. Bai, laskarai egina, eta zer mendia dela hor esan zen, edo iparraldeko txoko bat, edo lapurtiko txoko bat. Lagun buruan, eta bera egidatzen da eskualetik guztian. Eta gero, zazin bakoitzeko bada ere paratua argazki bat. Eta gero erran behar da, gauzako nahi ditu, baina Quatre Saisons, Quatre Contes, frantzuz ere emana dela. Nola dago, zuzio itzulea da, edo beste... Hori, itzulek, banaka agezkutzen nahiak zera editorialan, baina dena euskara zupan esan zidan, zerreki duen egiten liburu bat. Baina, aparatzen zerreki egiten alortezen, zurpena, kontzertu zire bai. Eta euskaldunak ere, egiten ere, euskara, frantzesa irakurtzea. Eta orduan, zerreki duen bezala egiten, hartuko dira, baina lehenik ere hartuko dugu gure laguntzaileari lehen azkigun kantua abiatzea eta justu hori da udalerria Allegro, eta parte hori bizkatik zunda eta hola, ikusiko dugu lehen ipuinaren funtzio. Udalerria, sozialdeko haize aula, baina nuna eta lainoak. Musika izan alegira, udalerria, Aurtengo primavera eta gauza eguna, justu, zazein horretan izun nire izeneko izunia paratu dut, eta horrela diozu azarrenean, edo kontalaria. Gaur ere euria, egunero euria, maiatza da, benetan zazein ederrena, dio kantuak, zierrik, ez baita beti horrela, hori da, eta nahi ziritzen dute, bideratzen zibitan ere, bide bat, eta izurgunea. Eta, baina gorako bentuko zitzen ezen, eta nahi agunan egin nire bildu gabe, hemen batzen zitzen da, zitzen ala, bide buruari. Eta, izin horretan justu hori anazten zure naski edo baliteke aurru gabeko pasarte bat edo horrela. Aurrek ez dakit ebetik non diren egia eta asmatuaren arteko muga. Gure baitan betiko horra dago, eta artetan atera behar du. Egunero publizia sobera alazta, edo aztergarria delarik, asmatuzko eremu hortara ies egiteko. Eta hor bada txagur bat, larrun mendia, zela zuetako larrun mendia. Mendi horrek iratzen ditu bere lanak, eta beti nire ikusten dut, egun jaiten aizeran, eta beti etotzen aizeran, oaztu gabe lagun aginez bilaka. Eta zaki badutzen da, eta mendi horrek berezia. Bata xakuga, ez dut zerita eta zaiten da, zer bide ondoan naiz, eta xakugakotan izan dira, baina xakugaren xakugagila nahikila izan abereak nire inguruan. Uzun udaberria eta joanen gira beste batean udara, eta udatik ere uste dut presto delako hautatu dugu. Uda, agorilako zapa bide berriaren gainean, aire fiskalia dantzan ari da, zua bilduri, hola agertzen dugu musika honek ere, harako zapa bat. Moira du izena, uda delako atarean eman duzuen ipuina, argazkian berriz agertzen da, garia edo ogilia, hola izan aldean egiten baina ogilia, gero ogiliari ematen zaion izen dela, ogilia, garia edo, eta zer da moira? Moira ez da espalitza, moira lagun batzu batzuten zia, moira zen izan, eta biziki bezaten zaiten moira, eta behatuna bezala zer eta moira zen, Gereziako denkuza bat
Eta zen hori baino, eta hori nuen. Filipinak badaude horla ametsen eta horren arteko olako gertakariak, gero jatzen dira pertsonai batzuk edo adilakoak, agian. Hori ocasioné, hori nuen, zertako hori zenut dira komunitatea, nire lehena, 4-4 hori, zentiko, eta ordan, etortzen etxera, solidari garatzen zen erakate, eta ordan, honako belotasunean, historia hori agertu zaitan, eta hor agertzen da, hemen estudio zibitan agertzen da, maite ikatzen dut anaia. Eta zein horretan garatzen ditu lamartza herrian egon zuen irakasle, eta irakasle horretan garatzen ditu baionarako bidean, berroi urteliz izan heldua, orduan eta pizkatorok azte garaiko pasarteak eta berritu dituzu, Baina orduan, historia hori asmatu nahi, orduan izan, gamak eta irakaslean ametzen. Orduan, gure egan behar da, Ipuin honek izan zuela biarrizteko saria ukazuela, Ipuin honek biarriztari ukazen biarrizten palauroki tamaguzten. Orduan, eta aspaldiko urtetan sortua, baina gero ere ikusitzen norabiteko saria edo. Liburu, historia hori asmatzen eta maiz oskartzen izan, musika amigatzi. Jazten gano, galduko zuela zerbait. Azkenean idatzen eta bo, egun batera, montatzen duzuen, agertzen duke, eta hola. Uda, ez duen dituzu, baina guk guztia bageno bezala egiten dugu eitzia, aurrera eta aurreztea dira Allegro izeneko pasantea eman dugu, eta hortan justu, udazkenean mila urteko azken akelaren nagusia, hor agertzen dira marro edo diari argazkian, eta zer nahi ditu hau? Hori eginan, asmatuan historioen, mila bederatzen eta lagoet emerezian. Hori lagoa. Zeren hori zen, sartzen duen, hiru edarren mila urtean. Eta horretatzen batera, egon bat berezia, da, mila bederatzen eta lagoet emereziko iraila, bederatzean egin eta bederatzean. Hori izan da, bosta bizartzela bederatzi. Eta justu hor protagonista dugu Katxino, eta urteko Euskal Amerikanoa, eta hori heldu da justu Euskal Herria Ameriketatik. Azaldenean eman alduzu, segunda bakoitza beritu aizamen bat, aize egoa, ilargi xuritan sorbila badoa zik, aire zende zabituz, akerra biluka. Beti ere, gure historian eta espaldiko historian horra gertu dira sorbila, eta beti ere, fiskaliak izan ziren, eta beti ere herriak eta zen impresionak egotan ditu horretak. Ezako, idazkena da, badun, zasun berezitasun bat, aizerua, badakizu anadiote, aizerua zelaiz, eta irari zuria, normaitek egiten batzen horratu gaztatu bat, batzen ematen zuten indukzen bat, zen hori biziki gaiztua zela, jendea gaztatzen zela horrekotan. Eta orduan, espero bat, azaltzen horrek eta sorginak eta nik bezizik izan dut sorginen alde. Ziren, beti, derimoa bezala jaiten dute ziren emazte gaiztuak, eta gira hori sorgina eranen du, sort egina, sortaratzen dituztenak. Eta belagileak egitzen zuten, belagak ezagutzen zituenerako, eta barran diaranek, jaiten duen zakaizla, lego semestetan, horak nazidela, gero beste bizua zartidela, horiek madarikatu dituzten.
eta zakot hori da injustizio hori da zuzendu eta hori edolank eta hori eta zenta zelurazki aquela de ziren deburuari emanak estadiek hau dizu baiera izan da hori azken eta hori egun bidura eta egin zuten bezatzen zuten egiteko lako lehiaketara nahi zutela egin eta hobotatzen zuten ikarraldeko egin ere hortan partea sozial egurenean ez zutela jakin gantzea egon zegoen botatu zudua ez zutela besten Aliebro, egiten dugu azkenean, ea gure laguna bilatzen dugu. Horatu azirela, gero beste rizua zartu delaik, hori magarikatu dituzten. Eta zakot hori da industrizio hori, da zuzendu hori. Horra, hori gara, udazkeneko musikaz, udaberrian izan, eta nahiz eta udaberri honetan lehetari badugu, badugu uda, badugu negua, badugu horrein gauza zeinak horrela gitu zezkigu. Baina tira, guk eginen dugu aizkina eta sartuko gara neguan. Eta neguko horretan, nire honek oarkanean aurreatu dudan eta itzulia da, justo zabiztatua horrela esaten baita, ikarra zabiztatua izan zen baienan, eta, bizarrainan, Mailuz Etxeberria, laurogeita hamasei urteko emazte batek kontatzen dut itzulia, ia zuzio zira. Gazteagunez, nire dute, zarzan bizidan imanez, kolako amazte. Urten aldetik ez dut eta konparazioa egin, horra nahi nuen, izin kontalegea garen aldetik, eta zer da justo bizarra arraina? Bizarraina, beraz da negua, eta estudio hori pasatzen da ziburu eta donibane, eta lagazitzen momentu batez izan zen, zarariko uro bat, eta etxiak funditu ziren, eta hori historio diazko da, eta negua beti izan da arantzalentzat, eta zazen biziki batza, arantzaleak egin ziren, arrozaren seka, eta maiz gestakari latza bazien, eta legendak eta nik bazien arduan, eta hori, biro hori, sentitzen uro behaz, eta... Eta horreta nola baita ere kontatzen duzu, historio bat, ez dela herrikat eta gizon bat, eta giza arraia eta itxuratzen duena itxasora egiten erarik, eta arrantzaleek eta iztatzen dut eta hil egiten dut. Ongi da, indugola bideia, eta orain ez dakite justo aliebrorekin ari geran egukoan, edo partean bain dugun, eta entzun ezagun pista batean, negua dastatzeko izan, eta udaberrian bizitzen ari garen negua agurtzeko, Federico García Lorca, Granadan, sortu zen 1888an. Rafael Albertirekin batera, 27ko belaunaldiko poetarik ezagunena da. Literatura zezik, musika eta marrazkia ere landu zituen. 1919an, Madrileko ikasleen egoitzan sartu zen eta bertan ezagutu zituen Dalí, Buñuel, Prados, Alberti, Moreno Villa eta beste artista batzuk. Gerora garrantzi handikoak izan zirenak. Canciones, romancero gitano eta poema del cante fondo argitaratu zituen Andaluziako molde tradizionalak landu. 1929an eta 1930an Nueva Yorken izan zen eta han bestera bateko poesia gintza landu zuen. Garaiko joera berriekin lotura zuago zuena. Antzerkigile handia izan zen Mariana Pineda, Boda de Sangre, Yerma, La Casa de Bernalda Alba. 1926ko abuztuan, gerra zibila hasita, frankistek atxilo hartu eta fusilatu egin zuten Federico García Lorca.
Egin argitaletxeak poeta New Yorken argitaratu du. Federico García Lorcaren poeta en Nueva York, poema liburu ezagunaren, edo barkatu, ezagunaren euskarazko itzulpena. Itzultzailea Juan Luis Zabala Sandelari. Izan eta ala da, Rauli Zabalak itzulia da poeta New Yorkeren, eta Federico García Lorca Daniel Albizek ikarri digu, irakaskuntzan zurazki eta maite delako poesia eta ezagutu delako, Nor da Federico García Lorca? Erakasle, espainola erakasle dut, eta gustatzen zeneteke, eskontzari. Eta maiz hautatu ditut poemak, jartzen duzionera, eta beste, eta bada beste bat ere goizkontan entzun dut. Eta, Machado. Antonio Machadoren poesia bat eman dugu, eta eta hori ere, ziara jozkako eta Antonio Machado ere dira izan iesla, koliogon Eta justo Federico García Lorca hogeita marxiko guztuan ziren, Gerra Zibila ipatu dugu programaren azkenean, sortu ziren urtean, eta orduan eta bera sortu mundura etorri eta bera hil ziren frankistek. Zakot, biziki gustatzen ditan, agian ikasleari eman dut, poesiaren, García Lorcaren poesia Antonio Machado. Bueno, gaur beren Federico García Lorcaren poesia hemen dugu liburuko txandi batean, poesiak eta zintzile bat irakorik dizkiguzu, banen dugu gure sintonia eta zut nahi duzularik eta, Antonio Torres Herredia, hijo necio de Camboya, con una vara de negre, da actividades los toros. Moreno de verde luna, anda despacio y dardoso. Sus empadronados bucles le brillan entre los ojos. A la mitad del camino, cortó limones redondos y los fue tirando al agua hasta que la puso de oro. Y a la mitad del camino, bajo las ramas de un olmo, guardia civil caminera, lo llevó codo con codo. Dice justo rendimiento de Antonito el Camborio en el camino de Sevilla, Guardia Civil Akatzik Leipzigen. Orain beste eman. La guitarra, disciplina comunicación, la guitarra. Empieza el llanto de la guitarra, se rompen las copas de la madrugada. Empieza el llanto de la guitarra. Es inútil callarla, es imposible callarla. Llora monótona como llora el agua, como llora el viento sobre la nevada. Es imposible callarla. Llora por cosas lejanas, arena del sur caliente que pide camellas blancas. Llora flecha sin blanco, la tarde sin mañana y el primer pájaro muerto sobre la rama. Oh guitarra, corazón mal herido por 5 espadas. Ahora la guitarra Federico García Lorca, argintzen justo obras completas, debajo ikusten eta asteria horra ateratzai Federico García Lorca, obras completas, biziki politak eta biziki ongi emanak, eskeinia poema hauek, posten gira, Daniel, berekin izan zarelako, sasoi lau izin karietara, eta justo ekarri diguzu beste kantu bat, Benito Lertzen diren idazten lorea. Hori, zipikarria gure entzulentzako, mila esker, gure izan zarelako. Mila esker,